Noier, ba, bigarren gozetorre zera, bigarren garaipena, eta urten gainera errekora. Piskat kota iguzu zure ikuspuntutik, nola, nolako igoeri egin dozu, ero nola junda gaurko karreria? Bueno, ba, lehenengo tatik urten da oso bizkor karreria, frontoitik, eta gero trenbide paseuta gero, obretan da bize hortxe zati baten autopisten haitik edo ez tegiz haitik da bizen hor. Eta horre traktore bat zauzta hortik ezin zala pasau. Eta, karo, nik beste tijuena, eta jentiek kaminoe ba motxe tijuen da. Ba horre, sin más, ez to galdu denpora askori, baina gero arrapeti barrio belenengo kua hilari zeri, eta gero aurrera juetie, azkenien pizkate hainke bai astuntzuek aurkitu duaz, baina gero igoeren zier, ja, sentsazioek topetan juenaz, eta azkenien ja gorputze berotute azkeneko esprini, ja, rekorra eusteko. Orduan ikusi dazu hor, junzera kontrolatzen haber rekorretik gertu zabiltzan, ero... Bai, ez teko te erlojuaz joeteko aukiuradik karreretan, baina gaur joanaz erlojuaz pizkat kontroletako, eta lagundu oztabe bai, ze, ja, azkenengo metotan ikusi dute hortxe justo juenazela, 27 minutos hor ikustenan, eta, bueno, azkenien denbora emoste. Iaz, proba irabazita gero, galdu ere inzinan, ez zenuen ezagutzen, baina ikusi zenuan, behin ja proba ezagututa, ba, denbora ere jeisteko aukera sakazula ero, ez da? Bai, ze, bueno, iaz, enekizien eskaminorik, zelan zen azkenengo partie, enekizien ez errekorra be, ez dakit, enekizien zein zan, eta, bueno, ja ona helduta gero, más o menos sentsazioak ikusitxe, ikusinan, rekorra egiteko, ba, hombre, ez da erresa, aritzek kristo rekorra zeukan, baina, bueno, pasagoela horre posidea die. Beste la orduan gustora, gusto jatzu ba, oso gustora, baina batez be, giro gaitik, karren giro gaitik, jende gaitik, animuen gaitik, dana da, Morkaiko organizazio bai, oza, amar bat, oso karrera polile da egiteko, eta gaurren jauen eguraldizaz be bai, korritzeko moduko be. Orduan urrengo urtean hemen ikusiko zaitxugu berrez? Bueno, ni pentsatu bai, karri asko guztetan dute, a berrez, pasetan da nidez, o datorrutien. Inigo, gaur ez dezu irabazi, bigarren indezu, baina sekulako denbora indezu, 29 minutu eta 5 segundu usteot, ezta? Bai, hori da. Eta hori da, ba, Karakateko egoran elgobertarrek orain arte, elgobertar batek orain arte indaban denborarik onena. Bai, berez da, bueno, karrera honetan egondan 3. denborarik onena. Enaman espero hain ondo itxia. Ondo itxia bai, ze ondo entrenatu naiz honetarako, eta, bueno, ba, entrenamenduetan indako testek, ba, denbora honen gona gala, esate zeben. Baina, jo, elburua esan, 30-etik jeiztia, eta nire, ba, ilusioa esan, elgoibartar batek, sekule indaban denbora ikonena itxia. Ez aurretik zuzok zakan, 29:45 segundu, eta hori hobetzia nahi naban. Eta jo, ikusi detenean 29:05 indetela, ba, oso pozik. Lehen urtean 31 minutuan igo naban, eta ba, nire denbora honena minutu eta 45 segunduan hobetu dut. Garaipena ala ere garesti izagoan, ezta? Bai, oso. A ber, gaur Oier ari Nabarretak irabazi dugu. Oier Euskadiko txapelduna da, eta bueno, ba, aurten mendiko lasterketetan izugarrizko maila dakala ikusi da. Lehengo astian berakin entrenamentu bat inaban hemen, eta banakizien etortzeko azala, eta jo, ba, garaipena bai. Osa, naiz eta biztan eukidoten igoera guztian, ba, eta ara dizkian 30 segundoiek ezin eskuak izen diak entzia. Bueno, ala ere, zure denborak engeltitzen zera, aspalditik lehenko aldizin zenua tindeltik ere esate zenuan ja 30 bajatzeko kapaz ikuste zenuela zure burua, eta gaur frogatu diozu zure buruari, ezta? Bai, hori da. Oso pozik, kalde horretatik, ba, bueno, elburua behintza lortu detelako. Eta, bueno, ba, beti esaten duguna, guk kirolarixok beti nahi esaten dugu gehitxua, orduan, ba, urrengo urterako elburu izango da, urtengo denporia hobetzia. Gertatzen dena, ba, bueno, lasterketa berezi badala, ez dago bidia markatuta eta urtetik urtera bidia aldatu laik, eta bidian eta lurran egoeria ere, egualdixak, orduan faktore asko daude, ba, denboran azkenian esanguratsua dianak, ez? Baina, bueno, ba, holako beste egun berezi bat tokatzen baldin bada, alegin egingo dugu bajatzeko. Bueno, eskerrik asko eta datorren urtera arte.